ez gatazka egon zitekeela biztakoa zenez, nik neuk salatu nuen etika batzordean. Nik neuk ipini nuen etika batzordea kasu honen gainean. Legebiltzarkide bezala, gobernuaren lanaren gaineko kontrola egiteko ardura daukadalako besteak beste. Lehen esan bezala, etika batzordeak 2022ko urrian argitaratu zuen ebazpen hori, baina ebazpenak berez 2022ko uztailaren 20ko data du. Eta 9 egun geroago, uztailaren 29an, nire harridurarako Pedreiraren abokatuaren e-mail bat jaso nuen legebiltzarrean daukadan helbide elektronikoan. Nire harridurarako diot, etika batzordeko kideek lan horretan jasotzen duten informazio guztia sekretupean gordetzeko obligazioa daukatelako. Besteak beste, salatzaileen anonimotasuna bermatzeko obligazioa dute. Hau da, teorian behintzat, ez Pedreirak, ez bere abokatuak, ezin zuten jakin ni izan nintzela etika batzordera jo egin zuena. Argi dago, etika batzordeak ez zuela obligazio hori bete, ez zuen nire anonimatoa babestu, eta horren ondorioz, Pedreiraren abokatuaren mehatxu argi bat jaso nuen. Epaitegietara eramatearekin mehatxatu egin zidan, Pedreiraren kontrako ebazpena publiko eginez gero. Are gehiago, Olatz Garamendi sailburuak, etika batzordeko buruak, mehatxu horren berri izan zuen lehenengo momentutik bertatik, abokatuak niri bidali zidan emaila, kopian Garamendiri berari ere bidali ziolako. Nik ez dut honen inguruko valoraziorik egingo, gertatu dena kontatu dut, hori besterik ez, eta egiaztatu, kasu honek erakusten duela, etika batzordeak ez dituela ni bezalako salatzaileen eskubideak babesten.